Giziomen ziren basoaren erdian, biloretan baino zeikorik dauka. Bata Rosalin zuen izena eta besteak Laberin. Egun batean, inguru horretatik tximeleta ere bat agertu zen, Agurdin izenekoa. Kaixo lagunok, gu Rosalin eta Laberin gara, basoetako Laberin politenak. Ni Agurdin tximeleta Ni Petula naiz, basoko loderik maltzurrena, haragi jalea naiz. Nekatuta nago, nun hartuko dut atzez, horko lore horietara hurbilduko dut. Kaixo, loretxo, bat dirazu zure gainean atzeen hartzen? Bai, noski, jajaja. Baina Laberin zergertatzen zaitzeonen beste bare egiteko. Tximeleta honek irimak egiten dizkit eta zer divertigarria. Nik ere probatu nahi dut, zakat nire nahi. Ez nire ganeto nintzen eta nirekin egituko da. Ez nire ganeto. Zaude felazi, batengan bestearen txarnatuz batengan bestearen gana joan naiz. Conforme arrela dio, batek egon Rosalin, Laberin, kantari, kilimak egitera zuei. Lehen da bizi bati, gero beste bati, zuek ezin utzi barrari. Eguna joan eta eguna torri, liburak bortkosi, eta guztiak algaraz pasatzen zuten. Egun batean, loretzen ondean lore maltzur bat azaldu zen. Egunon Rosalin eta Laberin. Ene, nozarazu. Gaur goizean hasi naizen lore. Ara, bai lore bitzea zaten gaurkotu erantzi. Nik ez dut inoiz horrelako lorerik. Noski, ni beste lore mota bat naiz, baina niri ere egordinaren kilimak gustatzen zaizkit. Rosalin, Laberin, hemen ator kantari, kilimak egitera zuei. Lehen da bizi bati, gero beste bati, zuek ezin utzi barrari. Kaixo Laberin, kaixo Rosalin, ene, auzokide berria duzu eta kaixo Agurdin, boka batean jango nuke tximeleta zarra. Nozarazu? Ni Petula naiz eta zuk niri kilimak egitea gustatuko litzaidake. Horixe baietz egingo dizkizu dara. Bai, Rosalinek eta Laberinek nire gainean ez duzula jarri nahi esan didate. Egian da hori? Ez guk ez dugu horrelakorik esan.